musikalki sentitu nintzen bakardade nahiko gaundia. Orduan, horrein eskerrak eman behar didiot, horrek sortu zuen bakarkako nire ibilbidea. Barcelonan bizi nintzela oraindik eta horrek suposatu zuen Euskal Herria buelta eta berriro Euskal Herriko zirkuituarekin konektatzea. Maixua, nire irakaslea izan zen hasi nintzen dian, urte betez, eta izan zen hori, gitarra ulertzeko modu super zabal bat ezagun. Tartean behin, azkenean beti bueltatzen daiz, Hendrixen diskoak entzutera. Hendrixen musika hori bat, igual azken diskoak gehien, baina, bueno, hori behar dena. Haunitz gustatu izan zidan liburu bat da Kerouak eta Burrok zen Hipopsikopotamos se cogieron en sus tempos. Txistua, ba... jotzen ikasi nuen lehendabiziko musika tresna. Eta disko baterako berreskuratu nuen. Baina nire izan zen pixko bat sartu nuen pista batean erri broma bezala, baina ditzetan dut horre ba hori gogua pixko bat berekin esperimentatzeko bertze modu batean eta integratzeko nik egiten dut baina ziko. Filosofi Tigruz da niretzat rock'n'roll eskola bat eta bueno, bizitza eskola ere izan da. Beti ikasten ari nahi.